ikasbitartekaritza zerbitzua. Herritarrentzako zerbitzu bat da, publikoa, doakoa eta Eusko Jaurlaritzako Lanbide Heziketako Sailburuordetzak lagunduta eskaintzen dena. Zerbitzuaren helburua, guregana gerturatzen diren erabiltzaileei bizialdi osoko ikaskuntzarekin zerikusia duten gaien inguruan orientatzea da. Gipuzkoako hainbat eskualdetan gaude, Urola Kosta, Oarsoaldea, Debagoiena eta Tolosaldea. Bertan, norberari egokitutako ikaskuntzaren inguruko aholkularitza eta informazioa eskaintzen dugu. Hala nola, titulazio akademikoak, profesionaltasun ziurtagiriak, gaitasunen aitorpenak, atzerriko tituluen homologazioak, baliokidetasunak, salbuespenak eta bar. Informa zaitez www.ikaslangipuzkoa.eus.ko bitartekaritza zerbitzuaren atalean, eta jarri harremanetan hobekien datorkizun zerbitzugunearekin edo hitzordua hartu.